Borrokarako dei eginaz, irrintzi bat dabil. Euskal Herria dinaguzai. Zein izan zen aditu zenuen lehen oiua? Zein da gogoratzen duzun lehen protesta? Lehen da biziko borrokarako arrazoia? Noiz jaio zen herri hau? Zein da darabilen hizkuntza? Nor gara gu? Noiz bilakatu zinen euskaldun? Noiz erabaki zenuen konprometitzea? Noiz ekarri zintuzten ia nahi gabean? Nola heldu zara zu honaino? Zein izan zen luzatu ziguten lehen eskua? Noiz itxi genuen ukabila? Zein irrintzi karrapatu gintuen momentuz betiko? Zein irrintzi gonbidatu gintuen lehen aldi horretara? Zein izan ziren telebistan ikusi genituen pertsona hoie guztiak, etxaiak, lagunak, liderak, ikusten ez zire litzan handi haiek, maitaleak, kideak? Zein izan ziren lehen kide, burkide, izen abizen fiktizio eta erreal hoie guztiak? Zein izan ziren mundua gure txokotik hobe ulertzen lagundu ziguten hitz hoiek? Independentzia, sozialismo, feminismo, taktiko, kolektibo, kilometro, sindikatu, greba, estrategia, ekitaldi, erabaki, adostu, adosteko kolpatu, kolpatzeko adostu. Herri, alderdi, asamblea, antolakunde, mugimendu eta sufrimendu, aurre militantzia, prozesu eta eztabaida, besteak eta gu, gu eta gutarrak, gutarrak eta besteak, eta gatazka eta zalantza, plangintza eta iraultza, eta nazio, manifestazio, negoziazio, autodeterminazio eta emantzipazio, eta irabazi, eta ia-ia irabazi, eta askapen, noski, askapen, askapen nazional, askapen sozial, sexu askapen, eta berriz feminismo, berriz sozialismo, eta berriz herria, eta berriz independentzia. Zein izan ziren mundua gure txokotik hobe ulertzen lagundu ziguten esaldi hoiek? Matxedan askatasunari dana emon bihar jakola dioten esaldiak. Askapen nazionala eta askapen soziala txanpon beraren bi aldeak dira. Si la organización se aísla del pueblo, es como un ciego que anda a tientas. Sacad vuestras sucias manos de Euskal Herria, vamos a poner cocodrilos en el Ebro. Yo no puedo decir eso de esta lucha no es mi lucha. Bueno, esto de hablar en público ha sido siempre bastante complicado para mí. Ni que nuen borroca egin bakarrik antifrankista gisa, zapalketaren aurka baizik, Euskal Herria dugu irabazteko. Gauza on eta importanteak. Zenbat aldiz esan duzu joan beharra dut. Zenbat aldiz esplikatu behar izan diezu ondokoei baietz, debalde, musutruk, bueltan gehiegi espero gabe egin duzula aurten ere lan hori. Zenbat aldiz pasa dituzu orduak paper txiki batean apunteak hartzen, informazioa gogoan hartzen, manifestaziodako kilometroak eta kilometroak eta kilometroak egiten, eta ondokoarekin geratzen. Zenbat aldiz saldu dituzu boleto horiek, zenbat erosi dituzu, zenbat erosi dituzu saldu dituzulakoan. Zenbat ordu lapurtu dizkiezu lagunei eta oparitu herri baten aldeko ameslarien borroka honi. Zenbat lagun irabazi dituzu, zenbat lagun, zenbat kide, zenbat maitale oparitu dizkizu bideak. Eta bihar ensaiorik ez, baina bihar bilera, bihar bilera, bihar bilera. Noiz entzun zenuen lehen aldiz borrokari luza zaidan eskua, ona hemen nirea zabalik, eta pentsatu zenuen hor da, gelditu hor. Noiz zabaldu zizuten eskua, noiz eskatu zizuten lehen kafea, noiz erabaki zenuen borrokarako dei horretara batuko zinela, zuk ere kafeak eskatuko zenituela, antolatuko zinela eta antolatuko zenituela beste batzuk. Noiz hasi zinen pluralean pentsatzen, herri honetan, mugimendu honetan, amets honetan, amets kolektibo eta eskuzabal honetan. Noiz entzun zenuen irrintzi hura, askatasunaren aldeko garrasi hori, irrintzi hori, mendetan zehar dabilen oiu hori, gaurdaino iritsi dena. Dabilen irrintzia, dabilen harria, dabilen ukabila, dabilen doinua. Gaur
atzo bezala. Bihar gaur bezala, borrokarako deia eginaz, irrintzi bat dabil. Eta gora gu, eta gutarrak, eta gora herria, eta bizitza, eta Euskal Herria askatuta.